Gasaren txorrota zabaldu du berriro Kremlinek. Nord Stream bat gasbidea martxan da berriro, 10 egunez mantentze lanak egin ostean. Ahalmenaren 40% iristen ari da momentuz, eta Europako Batasunean alarmak piztuta jarraitzen du. Russia is blackmailing us. Russia is using energy as a weapon. Eten handi baterako prestatzen ari da Europa, eta energia aurrezten hastea eskatu du Ursula von der Leyen Europako Batzordeko presidenteak. We are asking the member states to reduce by 15% the gas consumption. Bruselak luzatutako gomendioen artean, berogailuaren eta aire girotuaren erabilera mugatzea, arropa zintzilik lehortzea eta beharrezkoak ez diren argiak itzaltzea dira, eta elkartasuna eskatu die estatukide guztiei. Ildo beretik, Eusko Jaurlaritza kontingentzia plan bat ari da lantzen energia aurrezteko, Mikel Amundarain industria sailburu ordea EITB-en. Baita ere kontutan hartuko ditugu Europa mailan hartzen ari diren irizpideak, baina baita ere kontutan hartuko ditugu zeintzu diren gure ezaugarriak, gure karakteristikak, bai arlo ekonomikoan eta bai arlo sozialean. Industriaren lehiakortasuna mantentzea da lehentasuna eta horretarako ingurumen helburuak alboratzeko prest ere da Brusela, ikatza bezalako energia iturriak berriro ere erabiliz. Aunque el nivel de actividad es alto, muchas empresas trabajan sin rentabilidad e incluso algunas a pérdidas. La situación es similar en todos los sectores de actividad y tamaños de empresa, desde autónomos a grandes compañías, pasando por todo tipo de pymes y negocios. Nos gustaría hacer un llamamiento a los sindicatos para que entiendan que estamos todos en el mismo barco, que tenemos que remar juntos y que es el momento de llegar a acuerdos. La confrontación no es el camino. Betiko formatuan izango bada ere, hau da, pirulian egingo dugu, zubizurian ondoko plazatxo horretan, baina aurtengo berezitasuna, mirentzin taldea omentzea erabaki dugula izen da. Aurten beraien urte luzetako ibilbidea eten dute, furgoak aparkatu eta bidaiak egiteari utzi dioten, eta bestetik, omendu nahi izan ditugu bebai urte luzez, presos eta euren zenide eta lagunentzako ezinbesteko taldea izen da urruntasun horretan gertutasuna mantentzeko, berotasuna helarazteko kartxeletara astero-astero eta sakabanaketaren kontrako lan izugarri hori omentzeko garaia delako. Gaur esan beharra dago, ez gaituztela soilik jazarpenek batzen. Beste edozarren gainetik, bizi baldintza duinen aldeko borroka batzen gaitu. Berriz ere dio, muntai polizial baten ondorio direla zigor hauek, eta gazteontzako bizitza duinen aldarria isilarazi eta kriminalizatzeko zigorra edo saiakera izan dela, ez? Izan ere, gure egoera eta malgarria eskutatu eta ukatzen jarraitzen dute arduradun politikoek. Hala ere berriz ere diogu ez gaituztela geldituko eta dinamika osoan zehar gazte borrokak merezi duela erakutsi izan dugu eta berresten gara pasaden maiatzaren 7an hasitako borroka eta lanlerro honetan. Amaitzeko esatea zigorrei aurre egitea errazago izango zaigula ehundaka pertsonen ekarpena eta elkartasunagatik, beraz ere eskerrak ematea guztiei. Bat museoa 2008an zabaldu genuen, inauguratu zen, eta bertan elkartu ziren 2 museo Arabako Foru Aldundikoak direnak.
Alde batetik, Bendaña jauregian, hau da, 16. mendeko jauregi historikoan zegoen naipe museoa edo karta museoa, Fournier karta museoa, eta beste alde batetik, aurretik Burulleria plazan eta Korreria kalean, Begile kalean zegoen arkeologia museoa. Arkeologia museoa ekarri zen, eraikin berria egin zitzaion, orain momentu honetan gauden eraikin hau, eta bata bestearen ondoan jarrita sortu zen bi bat museoa deitzen duguna. Bi museo batean elkartuz, izenak esaten duen bezala. Bi museo hauetan bildumak nahiko desberdinak dira. Alde batetik, arkeologia museoan ikus daiteke Arabako historia arkeologia objektuen bitartez, historia aurretik, Erdi Aroaren bukaera arte. Hori nahiko klasifikazio kronologiko klasikoa dauka, baina bilduma oso interesgarria da eta benetan pena merezi du. Hau izango zen orduan parte berrian ikus daitekeena. Eta beste alde batetik, Bendaña jauregian daukagu Felix Alfaro Fournierrek egindako bilduman denborarekin gehitu zaion beste kartaioko eta elementuekin daukaten bilduma. Naipeak oso zaharrak dira batzuk, 15. mendetik badaukagu taroteko karta batzuk, Pergamoan egindakoak, eta handik aurrera mota askotako kartak daude, musikalak, partituradunak. Badaude baita ere geografia ikasteko egiten ziren irudiak dituzten karta jokoak. Badaude baita ere ekialdeko, Indiako eta Japongo adibidez karta jokoak. Orduan bilduma oso aberatsa da, horrek egiten du Bi Bat museoa oso leku interesgarria, ze bi oso bilduma desberdin daude, baina baita ere Arabarekin lotura handia daukatenak eta benetan ikustera gonbidatzen zaituztet. Museo baten helburua da bere bildumak zaintzea, baina baita ere ikerketa bultzatzea. Orduan guk kolaborazio nahiko handia daukagu EHUrekin, ikasle asko etortzen dira, ona tesia egitera edo masterreko tesiak eta egitera. Eta horrek ikerketa bultzatzen du. Eta orduan, bilduma batek ez dauka zentzurik ez bada ikertzen. Behin ikertuta ezagutza bat sortzen da, eta hori gero erakusketen bitartez, aldi baterako erakusketen bitartez eta zabaltzen saiatzen gara. Horren helburua da Arabako historia ezagutzea. Gure asmoa hori da, jendeak ezagutu dezala zein dan bere ondarea, kariño hartu diezaiola, jakin dezala beraiena dela, beraien arbasoen materialak eta direla, eta hori nolabait zabalkunde bat ematea horri eta jendearen gana iristea. Azken batean erakunde publikoa gara, eta naipe museoko bilduma berezia den arren ere, kartak oso garrantzitsuak dira Gasteiz batean, bere ondarearen parte dira, eta hori transmititzen saiatzen gara. Donostiako pirata, auzolan ari tiraka. Ez dugu izan nahiko txaio, ez ginen hortarako jaio. Atzoko bizipen, da gaurko zan. Segura ez aspertzea aspertuta, ez dut ikasiko saiatzen naiz. Ez dirudien arre, saiatzen naiz. Zabaldu ditugu, batu ditugu indarrak lotu, gure gana eta askaritzagun amarrak. Batu ditugu indarrak. Step in, step out of the road. Walk on up to the waterfront. 1 million years.
Karrikiri da tresna bat. Euskaraz Iruñean bizi nahi duen ametsari talde batek sortu zuen elkarte bat, eta horren bidez era berean baliabideak, beste tresna batzuk sortu dituena, ala denda hau, zerbitzuak eta bar luze bat. Hau sortzen da batez ere, nolabait nahasten direnean burua eta bihotza, ezta? 80. hamarkadaren amaieran, gutxi gorabehera, eta eskuak, bihotza, burua eta eskua, zesan honekin. Batetik nahasten da, jende batek bizi zuen, euskaraz bizi zuen jende baten ezintasuna, ordu arteko dinamika batzuen pean, nolabait esateko, hori bihotza, intuizio batzukola ezin zutela beti bizi, ez zutela bizi nahi, eta bestetik burua, teoria, agertu zen Txepetxen teoria, 87an idatzitako tesia, eta joan zen zabaltzen, eta horren biak uztartuta, bihotza eta burua, bada nola jarri martxan, horren eskuak, orduan, hiru elementu hauekin jarri zen martxan. Txaiak amaika Hau kokatzen da, eta gaur zehazki behatut, 2026ko ekainaren 3an erregistratu zen elkarte bezala. Ezen bapatean sortu, baizik, izan zuen lanketa potente jende asko egon zen, buru belarri, pentsatzen, eta garai hortakoa dira ere, Euskal Herrian eman ziren beste esperientzia batzuk, hemen hurbilago Atarrabian Karrikaluze, edo Bilboko kafeantzokiaren inguruan, sortutako olatu hori, Gaur egun Karrikirik duen helburua nik uste dela pixka bat zabaltzea, Jonek esan duen arlo hoiei tiraka, are eskaintza zabalagoa eskaintzea eta are jende gehiago involukratzea igual proiektu honetan, Adibidez, orain 25 urteen karira edo esperimentatu da nanoantzerki aro txiki batekin, Igual hemen ohituak gaude gehiago ikustera orain arte liburu aurkezpenak, komiki aurkezpenak edo poesiaren inguruko, duela gutxi poesiaren nazioarteko eguna izan zen eta poesiari lotutako kontuak, baina antzerkiarekin ere beste saiakeratxo bat, orduan pixka bat helburua bada are gehiago euskalduntzen jarraitza eta nahiz eta xumetasunetik abiatu azkenean jende gehiagorengana iristea eta poliki-poliki sarea handitzen joatea, Eta Iruñerriko sortzaile eta euskal jendeari ere erakustea badagoela aukera euskaraz sortzeko, badagoela jendea interes handi batekin euskaraz gauzak kontsumitzeko, edo zer dela ere, Jonek esan bezala zerbitzuak, edo beharrak, edo aisialdia, kultura, eta zabaltzen joatea hori, ezta? Eskerrak bideari da eskerrak. Beratera dugu, pixka bat txuleta txikitxo bat, Adibidez, hasten gara nazioarteko poesia eguna izan genuen eta horrekin pare bat ekitaldi izan genituen. Eta gero orain hasi berri dugu aurreko astean esperimentu moduko hau nanoantzerki aroa edo deitu dioguna. Eta hemen Iruñerriko edo Hurbileko euskal aktorei lekutxo bat egiteko asmotan eta pixkat ikusteko nola zeharrera izango zuen eta aurreko astean hasi ginen ostegunetan Xabier Artidarekin, aste honetan Kepa Errasti izango dugu gurean ostegunean, hurrengoan Grazi San Martin eta bukatzeko Kaktus antzerkia, baina hori Laban izango da. Eta pixka bat nanoantzerki aro hau amaitutzat emango dugu. Eta gero oro har hitzaldi, errezitaldi eta kontzertu sail bat izango dugu. Horrela, nazioarteko liburu eguna ospatuko da ere apirilako 23an, orduan horre Gaztelu plazako azokan egongo gara. Eta bestalde hainbat aurkezpen, komiki, liburu eta abarrenak, Gero, egile berriendako literatur lehiaketa, aurtengo lehiaketaren
liburuen aurkezpena ere egingo dugu hemen, haiei ere leku bat emateko, edo azkenean hemengoak direlako sortzaile horiek eta merezi duelako haien izenak ere entzunak izatea eta haiei ere leku bat ematea. Eta gero adibidez, Nomadak gaitun emakume sortzaileen azoka bat antolatuko dugu Dinagu Laba eta Geltokirekin elkarlanean, apirilaren 30ean, larunbatarekin. Eta beste hainbat gauza, ez? Esan bezala Nariren kontzertua, maiatzean, ondoren edo nahiko jarraian Olatu Arteko Txaluparraroa deitzen zaion ikuskizun musikatua eta poesia errezitaldia, Ines Osinaga eta Joseba Sarrien diren eskutik. Eta azkenik Amaren Alabaken kontzertua dauzkagu, ez? Adibidez maiatzen, ez? Pixka bat hori, gauzak alternatuz edo, agenda polit bat sortzen edo saiatu gara. Oso pozik gaude. Jendetsuak ari dira izaten eta klima, temperatura ona. Jendea gogoz dago eta aktiboki ari da parte hartzen, bai. Hau dena, gauzatu ahal izan da batez ere, esan duguna, ez? Oinarri potente bai jarri zelako bere hasieran, ez? Karriki zainez, ez? Gero bidea ere osongi markatu da eta gero hau dena gauzatu ahal izateko ere konplizitate asko ditu. Bakarrik ere ezin da. Hau ulertu behar da ere, gure alea jartzen dugu, baina hein handi batean ere izan dugu, nahi dugu, ez dakit, bidaide, bidelagun, katalizatzaile, enlaze, deitu nahi dena, ez? Eta agenda zabal hau lortu da ere lagun guzti hori esker. 25 urte baina egia da, ez gustatzen omenaldiak egitea, baina egia da hemen sortzaileei eta egon direnei errekonozimentu bat egin behar zaiela, ez? Izenak esatea ez da arriskutsua delako, ez aztotorezen igual baten bat azten zaizu, ez? Egindako lan handia da, garai zailenetan, ilunetan, bere alazten dira, baina garai beltzak izan dira, eta eustea nahiko lan izan da, eta artefakto tresna potente bat utzi digute, eta generazio belaunaldi berrien erantzukizuna da, hau berriz hartu, eraman eta zabaldu, ez? Baina esan duzun bezala, nik uste dut lan zailena edo eginda dagoela eta hori eskertzekoa dela hemen hasieratik egon direnei, ez? Eta bai gorriak eta beltzak ikusi dituzte eta orain honek martxa dauka haiei esker. Bai, argi eta garbi. Jarrai dezala urte luze zerrikirik eta esker. Eskerrik asko. Bi esker zuri. Hementxe gaude Heresia proiektuarekin. Ni neu izanen naiz gidari edo zendari nahi bada, eta proiektuan ere daude Belen Cruz aktorea eta Eneko Gil dantzaria. Eta asmoa da dolu herrituetatik abiatuta dolu ikuskizun bat egitea. Ez da ohiko antzerkia izanen, ez da ohiko dramaturgia bat izanen, non pertsonaia bat dagoen eta bidai bat egiten duen edo zerbait pasatzen zaion. Nahiko genuke gehiago esperientzia poetikoa, bisuala eta dolu esperientzia eszeniko bat izatea. Eta bide horretan sorkuntzan gabiltza. Guretako, halako proiektu batean parte hartzea ederra da, laletxe da. Pentsatzen dugu bai ala bai horre egon biherra geunkala, batetik proiektu nazionala dalako, bestetik kultura bultzatzen duelako, euskal kultura eta sorkuntza. Eta hiru kontu horrek guretako oinarrizkoa dira. Bergarako Antzolako eta Algetako tradizioetan oinarritzuko danez bere lana, horrek indartuko gaitxuala pentsatzen dugu, ez? Kulturalki indartuko gaitxuala. Eta aldi berian, hori, ez? Jarriko gaitxuala Euskal Herriko mapan, beste herri batzukin batera. Sorkuntzarena basan guretzako nahiko erronka potoloa.
espaloiak azantokia gaur egun sorkuntzara bideratzeko asmoekin edo bagebentzan, debagoieneko hainbat taldekin ere harremana egin dugu hori nola bideratu daiteken ikusteko, eta jabetu ginenean guretik sortuaken proiektu nondiroakoa zen, pentsatu ginen zuzenean gure erronka horrekin bat egiten zuela, ez? Bueno, gu abiatu gara ez da gai erreza, eta konplexua da alako egoera emozional estremo bat dolua dena, ez? Gertuko norbait hiltzen denean, sortzen zaigun egoera guzti hori nolabait pieza eszeniko batetara eramatea ez da erreza, baina guk egin duguna izan da nolabait lanera etorri baino lehen estimuloak, bai irudiak, bai soinuak, bai usaiak inkluso ez, esperientziak ekartzea gutatik, hau da, ekipoa sortzen dugunetik, eta horrekin hasi gara lanean. Hasi gara ikusten nola funtzionatu dezaken edo nola ibili daitekeen hori eszena gainean. Eta horretaz gain, horrekin hasi gara aurreko astean Elgeetan eta aste honetan Antzuolan, eta gerora, bigarren pauso batean, gustatuko litzaiguke gutaz harago bisitatzen ditugun edo lanean egongo garen herri hauetako herritarrekin halako bibentziak, esperientziak eta doluaren inguruko estimulo horiek ere nolabait hartzea eta gure lana elikatzea. Marek irudia, ez dut gainetik. Nandei, zurera etorrita. Gure etxeari alaitasuna erori zaio, tristurari bidea eginez. Baina lasai ama, apurka-apurka sendatuko nahi zuk erakutsi didazun moduan. Oiz de pertsona ona zen. Bueno, batio ere gauza. Denok bezala. Edatuz eta zabalduz doa unibertsoa, hildako arrastoa usten doan egia. Horrek zer esan nahi duen, jakiterik ez badugu ere. Ni hiltzean, lagun guztiak itxasonti txiki bat hartu, denak esarkatuta drogeita pixka bat hartu, eta hola abesti Xabierre entzun adibidez. Tafallako Garces de los Fallos ikastola urriaren 16 begira jarrita dago, orduan ospatuko baitute Nafarroako ikastolen aldeko Nafarroa oinez jaia. Bitartean ordea ez daude geldirik eta kalean dute dagoeneko abestia eta bideoklipa. Erdian erein izena ipini diote kantuari. Ikastolako hainbat ikasle ohikondu dute. Nafarroa oinez bezalako festa baten inguruan bilatzen diren oroitzapenak, bizipenak eta emozioak islatu eta helarazi asmoz. Gainera, abestiaren bitartez, familia nafarrek azken 50 urteetan euskararen alde egindako lana omendu gura izan du ikastolak eta euskara ereiten jarraitu behar dela azpimarratu du. Tafallako ikastolak 52 urte bete berri ditu, mende erdia baino gehiago euskararen alde borrokan, eta balantzea positiboa bada ere argi dute oraindik asko dagoela egiteko. Hor, nekazariak jarri dituzte eredutzat. Nekazariek jakin badakite, ezin diotela ereitari utzi, urteko uzta oso ona izanik ere.
Aipatzekoa da ere, orain 10 urte baino gehiago auzolanaz landatu zela Tafaian oinez basoa. Tokian tokiko proiektua da hau, Nafarro Oinez festaren antolaketaz arduratzen den ikastolari laguntzera bideratua dena. Hain zuzen ere, jaiak naturan eragiten duen ekologia inpaktuarekin jabetutakoan sortu zen egitasmoa. Nafarroa Oinezek baliabide naturalak kontsumitzea, hondakinak sortzea eta berotegi efektuko gasak isurtzea eragiten baitu. Bestalde aipatu legez, urriaren 16 aldu bitarte eta Tafaiarrak ez daude geldirik eta orain gutxi iragandako San Ferminetan 11 ekintza burutu dituzte. Takoneran izan dira Oinez txokoan eta han, besteak beste, Jon Monkaiola Osasunako futbolariak bota zuen txupinazoan ofiziala baino pixka bat lehenago, ekar ezagun gogora. Euskarak, tinko eta irmoki, gure lurrari eutxe egitea, eta Nafarro Oinezen txokotik partez, Gora San Fermín! Gora! Gora Nafarro Oinez! Gora! Eta gora gure hizkuntza! Gora! Horren bestez, euskararen benetako normalizazio eta berdintasuna lortu artean, erdian ereiten segituko dute Tafaian, uztarik onena iritsiko baita. Ondo pasa! pauso bat aitzina, izan nahi dugun guztia izango garelakoa.